Bueno, Pizau egin zen lehengo urtean Brasilean Salvador de Bahian egindako residentzi batean. Uztaila hasieran egin genuen audizio bat, 5 dantzari aukeratzeko, eta gero ibili ginen lanean uztaila eta abuztua. Eta irailaren lehen egunetan egin genuen estrenua, ez? Obra honetan hitz egiten da pixkat kolorei buruz, ez? Bueno, nik esango nuke gehiago hitz egiten dela personataz, koloreak aitzaki bezala hartuta, ez? Ze Brasilen ni nire lanak erakustera askotan joan naiz, aurretik da beti atentzio deitzen zidan kolorek daukaten presentzia eta indarra, ez? Natura exuberante horretatik abiatuta, bai beraien jazteko koloreetan, azalaren kolorean, erlijioak duen imaginario guzti horretan dena kolorez beteta ere bai, ez? Beti da oso presentzia sakon bat, ez? Eta pentsatu nuen, aitzaki politia izan zitekela, kolore horiek aitzaki bezala erabilita, bakoitzaren esperientzia ezagutuz, pixkat bidaia bat egitea eta beraien 5 interprete hauek ezagutu, eta Brasilen ezaugarri batzuk ere ezagutu, ez? Koloreak aitzaki politia dira, oraindikan ere dagoen arrazakaria aipatzeko, aurrikuspen asko aipatzeko, eta azken finean Brasil bera ezagutzen dugu, baina nik uste edozein gaur egun edozein herrialdetara estrapolagarria dela, ez, tema hau. Gazteleraz egingo dute, testo guztiak, osea, lan itzela egin dute hori dena buruz ikasteko, baina oso pozik nago emaitzakin da, espero du jendeari ere gustatzea. Mi madre decía que yo nací negra, al contrario de mi hermana, porque fui hecha de noche, y ella de día. Ya, ¿y en China qué los hacen? ¿Después de comer limones? Nós construímos uma cena e baseado nas cores, em como cada cor influenciou na vida de cada um. E como cada um pôde expressar o que realmente sente, mas conseguir unir isso e cada um aprender também um pouco da qualidade do outro. Isso foi muito produtivo. Acredito que para todos os bailarinos foi bem enriquecedor. Falar sobre a gente, utilizando a dança, utilizando a expressão corporal, a vocal também, enfim. E também falar da gente através das cores, porque no Brasil, na Bahia, principalmente em Salvador, são muitas cores. Então, são muito vibrantes. Aí, muitas tonalidades. Muitas tonalidades. Então, quando a gente via nosso mundo assim, em cores, e que traz todo o parâmetro social por trás das cores, né? Tipo, o pretexto das cores é falar sobre a gente, mas também falar sobre o todo que rodeia a gente, assim. Nahastu egiten da, ez? Testu asko daude, testu gehienak beraiek idatzitakoak dira, esperientzia pertsonaletatik abiatuz, eta koreografiak ere baden artean sortu ditugu. Bakoitza lenguaia ezberdin batetik dator, batzuk dantza eskola batzutatik, formakuntza gehiago daukate klasikoan edo garaikidean, beste batzuk antzerki eskolatik, kapoeira egiten dutenak ere badira, orduan, nik nahi izan nuen 5 pertsonetan azalaren koloretik abiatuta 5 tonalidade diferente eduki nahi nituen, baina bai izakeran, bai karakteran eta mugitzeko lenguaian ere bai 5 kolore izan nahi nituen, horretik datoz bakoitza mundu zeharo ezberdin batetik. Saiatu gera obra honetan, hitz egiten dugun tema horiek ikutzeaz gain, koreografikoki ere kolore horiek ondo bereizten, ez? Eta bakoitzaren ezaugarri berezi hori ondo antzeman dadin, ikusi dadin, ez? Gero ere badaude koreografia koralago batzuk, eta hor bakoitzak bere esfortzua egin behar izan du besteenganako edo lenguaia komun bat lortzeko, baina hori